Aregi ondoren gubentzat horrebestate zabaltzearen, eskerrik asko unibertsitateari. Ordu asko sartu dituko baina oso ondo pasatu dugu baina. Hurreko mugarria emateko gaur gurekin dugu Azparneko Zemeondo ezagun. Herria eta argia aldizkarietan, egunkarian eta berrian, jardundakoa da, gure irratian jarraitzen du astero. Maiatz aldizkarien sortzaile eta sustenkile nagusia da. Iparraldeko literaturak, kazetagintzak eta oro har kulturgintzak zor handia du Luzien Etxezarretarekin. Zatoz gurekin mesedez. Badatzen du bitan euskarazko kazetaritzaren historia. Euskarazko kazetaritzaren aitzindari, lehen usta oso eta betea, 1982an hasi ginen jasotzen. Mugarri honetako kazetari hizkera bete osatu dute urtez urte kiroletan, politikan eta beste hainbat esparrutan. Gaur egun berezkotzat ditugun hitz eta esapideak sortuz askotan. Hizkuntzari dagokionez eta herritarrak euskaraz informatu eta entretenitzerakoan bultzagile izan dira medio honetako kazetariak. Gure hizkuntza ezazik, gure gizartea bera ere, aberasten jakinduelako urte luzeotan, mugarri hau Euskal Irrati Telebistarentzat da, oroigarria jasotzeko EITB-ren zuzendari nagusia, Maite Iturbe Andrea, dugu gure. Arratsaldeon Kultura eta Hizkuntza Politikako Kontseilari jauna, arratsaldeon Nafarro Gobernuko Kontseilaria, Andoaiko Alkate Anderea, herri agintari guztioi eta lagun guztioi. Ohore eta plazerra da niretzat EITB-ren izenean eta batez ere EITB-ko kazetari guztien izenean 30. Rikardo Arregi kazetaritza sari hau jasotzea. Rikardo Arregi sariaren klabeak kalitatea, eredugarritasuna eta berrikuntza izanik, orain arteko sarituekin batera Euskal Irrati Telebista zerrenda estimatu honetan egoteak harro sentiarazten gaitu eta indartu ere bai. 30 urte 10 mugarri da leloa eta oso garrantzitsutzat jotzen dugu Euskal Irrati Telebista 10 mugarrietako bat izatea eta hurrengo mugarrien protagonista izateko arekinetan jarraituko dugu. Hedabide publikoa izanik, komunikazio arloan saiatuko gara, gizartearen ispilu zintzoena izaten eta euskararen normalizaziorako lagungarri batuaren erabileraz eta baita ere gure euskalki desberdinak erakutsiz. Hasia den eta hurrengo urteetan jarraituko duen eraldaketa digitalak ikusentzunezko edukien plataformen ugalketa dakar eta horrekin batera eduki horien kontsumoaren aldaketa oso nabarmenak ere. Horren aurrean, bukatu zinezko egokitze prozesu batean sartuko gara, baina ahaztu barik ezinbestekoa dela, zubilanak egiten jarraitzea gure kultura eta euskal komunitatea indartzeko. Eskerrik asko eta zorionak gurekin batera gaur saria jasoko duten guztiei. Asko egitea gustatzen zaidan gauza bat egingo dut. Urriaren 26 zortzirako gutxi agur bat Euskal Telebistaren bitartez, zuzenean. Hala, hau jarraitzen ari duten guztientzat. Euskal kazetaritzaren... Zut ez duzu egiten irratian? Euskal kazetaritzaren ibilbide aberats honetan barna, orain oso bestelako beste esparru baterakoaz. Sari emailea biologian doktorea da. Bera da, biologia arloan euskaraz idatzi eta defendatutako lehen tesi doktorala egin zuen. Euskal Herriko Unibertsitateko errektore izana,
Gaur egun Euskal Herriko Kultura Zientifikoko katedralen zuzendaria da. Gure artera, mesedez, Juan Ignacio Pérez Iglesias jauna. Hortxe ditugu eserita eta goitira mahaiburua Ainara Rodríguez, mahaikideak Miren Azkarate, Jose Ignacio Basterretxea, Aian Debutin, Aingeru Epatza, Elisabete Larrinaga, Jon Duranue, Arantxa Urreta Bizkaia eta Aitor Zubero Goitia. Idazkari lanetan, Patxi Bastarrika, txalo bat. Euskaratik zientziara begira jarri eta zientziaren berri euskaraz eman. Hori ahalbidetu du hedabide honek. 1994an jaioa bere zabalkunde garaiko lehen alea, 1995an argitaratu zuen aldizkariaz ari gara. Jalei kometa, osasun eta medikuntza gaiak, teknologia, mekanikoa, digitala, biologia, gai horiek eta beste asko euskaraz jorratu eta zabaldu dituelako mugarri hau Elhuyarrentzat da. Oroigarria jasotzera Itziberra Agirre dator Elhuyar aldizkariaren zuzendaria. Eskerrik asko lantalde osoaren izenean, Elhuyar aldizkariari eta Elhuyarri egin diozuen aitortzagatik. Eskerrik asko epaimahaiari, Andoaingo udalari eta Eusko Jaurlaritzari. Guretzat ohore bat da, Euskal Kazetaritzaren 10 mugarri hauen artean aukeratzea Elhuyar bezalako aldizkari txiki bat, aldizkari espezializatu bat, zientzian eta teknologian espezializatua. Bere txikitasunean, baina egunero saiatzen gara zientzia herritarren eskura jartzen. Eman diren aurrerapausoen berri ematen, zientzian piztu diren eztabaidak plazaratzen. Herritar bakoitzak, gutako bakoitzak, izan dezagun zientziaren aurrean iritzi kritikoa. Zeren zientzia gure etorkizuna, gizartearen etorkizuna marrazten ari da etengabe. Hortaz, zientziak gutako askorengan sortzen duen zirraraz eta liluraz haratago, denoi dagokigu arduraz jokatu eta gizarte kritiko bat sortzea. Horretarako tresnak ematea da, izan da, betidanik, Elhuyarren helburua. Eta hain zuzen ere horregatik da garrantzitsu guretzat Euskal Kazetaritzaren festa honetan parte hartzea. Bat egiten duelako, Elhuyarrek berea duen helburuarekin. Euskarak dena zipristindu dezala. Presente egon dadila, gizartearen garapena baldintzatzen duten esparru guztietan, baita zientzian ere. Izan zirelako gara gu orain, hortaz, eskerrik asko duela hainbeste urte Elhuyar sortu zuten hasierako ingeniari euskaldun horiei. Eskerrik asko duela 32 urte Elhuyar aldizkaria sortu zutenei, urte guzti hauetan lanean aritu direnei eta ari direnei, eta moduren batean edo bestean aldizkariari zuen babesa eskaini diozuen guztioi. Nola ez, ezin ditugu ahaztu zientzialariak, hemengo zientzialariak. Beti gertu zaudetelako, iritzi kualifikatua behar dugunean hor zaudetelako. Informazioa eskatzen dizuegunean, baita zuen ikerketen berri ematen diguzuenean, eskerrik asko bihotz-bihotzez. Sari hau zuena ere bada.
Eta gure soka honek etenik ez duelako guk aurrera jarraitu behar dugu. Hurrengo mugarria ematera, euskal kazetari jatore eta eredu berri bat etorri zaigu. Bere hastapenetan zeruko argian, gero eginen eta haben jardun zuen, eta 1986an hasita El Diario Vascon ari da kazetari euskaraz. Egunkari horretan sortu zuen eta gero zuzendu zabalik izena duen gehigarria, euskaraz egina noski. Felix Bangutxi jauna, zatoz mesedez. Zioen poetak funtsezkoa da, edabide honek, euskararen biziberritzeari eta informazio euskaraz jasotzeko eskubideari egitako ekarpena. Eta erabakigarria, oro bat, euskararik prentsa idatzian eta interneten egindako lekuan. 2003an, bidegabeki, itxiz duten arren, gaur egun, berrian, bizirik dirauen mugarria dugu, Euskaldunon egunkaria. Hemen aretoan ditugu egunkaria berriako urte ezberdinetako lankide ugari, oroigarria jasotzera dator, aurkezpenik behar ez duen Martxelo Otamendi berriako zuzendari jauna. Euskal Herriko bi gobernutako sailburuak, aldundietako ordezkariak. Ezen aurretik mila esker, Ricardo sarien antolatzaileek kazetarien lana publikoki goratzea helburu duten sail hauek antolatzeatik. Eta baita ere epaimahaiari sarietako bat egunkaria berria bikotearentzat izan bertula erabiltzea. Eskerrik asko. Juan Luis Zabala lankidearen Agur Euskadi novelan, egileak, Laboxeta idaztea berpiztu, eta 2000 urteko Euskal Herrian barrena itzuli luze bat ematera gumidatzen du. Hamarkadatzu lehenago hiltzen euskaltzaleak ikus dezan naloka den berak sekula izautu ez zuen herrian. Roka entzuten du Laboxetak novela horretan altzoko taberna batean. Eta horrelako pasaitzo bitxi asko dauzka novela derrak Laboxetarentzat. Zabalak, Pipi Zabalak, gure lankideak, Laboxetarekin egin zuen joku bera ingo beruke gustora. 1930 inguru hartan euskarazko egunkarien proiektua bultzatu zuen Izardirekin. Eta hamarkadatzu berondago euskarazko kazetritza sustatu zuen Ricardo Arregirekin. Biek ala biek ikus dezaten gaur egun euskarazko komunikabideak, esate baterako, gerra frontean, edo Kolumbiako bake prozesuan, edo Estatu Batuetako hauteskundeetan, edo Saharan. Alegia, amestu zutena kostata baina nola propuztu den ikusteko. Amets hori bera, euskarazko egunkaria edukitzea, eduki zuten 1989an Durango azokan euskarazko egunkari bat sortzeko erabakia jendaurrean aurkeztu zuten euskaltzalek. Amestu eta agindu legez, urtebeteko epean kaleratu zuten euskaldunen egunkaria. Ondoren beste hizkuntza txiki batzuk ereduzat hartuten sortze sistema aplikatuz. Horrako proiektu bati berezkoan zaizkion zailtasun azkain, zateadarako biak txiko da egunkaria izateko voluntatearekin, baina larun batekaria bakarrik izan den jornada argitalpen katalanezkoan. Zailtasun horiei erakunde publiko gehienek orduan hartu zuten aurkako jarrera aktiboa erantsi behar zaite. Kostata, baina euskaltzale askoren eta langegien konpresuan esker, bizirik irantzuen egunkariak erakunde horiekin 1994an boikotura konponbidean jarri zait arte. Erakundekin, 94-etako akordio horien ondorioz, hezkunde prozesu bati ekin zion egunkariak. Egoitza berria, langile kopurua, orrialde kopurua, eskaintza informatibo gusartagoa. Gero eta sendoagoa zen, 2002an Espainiako Uzeti Nausiaren 2 eraso gogorrak iritsi ziren arte. Egunkaria itxi, 130 langile kalera, ia goi atxilotu, torturak. Iñaki, Xavier, bigarren Xavier, Txema eta Juan Mari kartzelara epaiketa. Osasun ondorio larriak ekarri zituzten operazioik.
Lehenengo operazioan 10 atxilotuetatik 6 torturatu. Eta 6 torturatu horietatik 3 minbizi garatu ditugu. Tartean bat hilintzen, minbiziak ditu, 3 horietako bat. Baina horren ondoren, gure herriak urtetan eman duen elkartasun molde onginetako batek ahalbidetu zuen berria egunkaria eta bestelako produktuak sortzea. Ia 5 milioi euroko bultzadarekin. 28 urte beteko dira urtetik Euskaldun egunkaria sortu zenetik eta 15 bete ditu berriak. Tarte horretan saiatu gara, Lizardik, Rikardarrek eta Euskaldun egunkaria sortu zutenek seinalatu ziguten bidetik. Euskaraz irakurri nahi duten Euskaldunentzako egunkari interesgarria eta kalitatezkoa egiten. Euskaldun horientzat, gaurko terminologia euskaraldianoan, irakur gogo, deituko genieken eguneko terminologia dagoiz, irakur gogo, Euskaldun horientzat lehen egunkaria egiten. Euskal Herrian eta munduan gertatu nahi berrek jakiteko hizkuntzaz aldatu beharrez ezaten. Zoritxarrez, gure bezalako nazio txikietan, askotan, hizkuntzaz aldatzeak, nazioaz aldatzea dakarrelako. Batzuetan asmatuko genuen eta zoritxarrez beste batzuetan ez, baina saiatu, gogotik saiatu gara eta saiatzen segituko du. Gaurko egun egokia da urteotan bidean galdorren gurekin segitzen dutela esan eta gora zarra egiteko. Martin Ugalde, Jose Mizumalabe, Joseba Jaka, Luis Goya, Jose Alizarreber. Hil eta larreki gaixotu zezkigun langileak, zein baino zein finegoak. Mende eta erdiz oso egonkorra izan den gure jardun hau oso airean dabil azken urteotan, komunikazioen jarduna. Bide argi bat ezin hartuz, ez enpresen ikuspegitik, ez dare ofizio beraren ikuspegitik. Dena da berria, dena da liluragarria, baina berean euliaren bizialdia bezain iraupen laburreko. Ezarreta izango betiko, baina horren gainetik modu batera edo bestera, euskarri batean edo bestean, komunikatzeko nahiak iraun egingo. Nahi horrek, komunikatzeko nahi horrek, ematen digu bizipoza lantegi honetan gabitzan hori. Gure etxeko langile saiatu eta profesional. Langile horiek, ez beti baldintza egokietan, egindako lana eta proiektuari erakutsi dioten atxigimendua izan dira gure zutabe nagusia. Eta hori, gure ofizioko terminologia erabilita, letra tipo ongian izan behar dugu. Letra tiporik handienean merezi baitute gure langileek. Haiekin batera noski, administrazio kontseiluetako kideek, akziodunek, kolaboratzaileek, erosleek, publizitatea erosten dutenek eta azken urteotako herria lagunik. Milaka lagun denak ezin izendatu hemen, baina guztiak garbitugu eta izor diegu saio, haien ere bada saio. Buka bezadan, albalin bada denboraren barruan, Rikardarrek sarien sariduren zerrenda ikusita, pozgarria da guretzat ikustea sari horietako asko Euskaldun egunkarian eta berrian haien lanak argitaratu dituzten kazetariek eta kolaboratzaileek irezitokak direla. Bizitza luzea sari hauei, Rikardarrek sari. Baina sari hauek ez dira zer nor saritu ez badago. Alegia, euskarazko komunikazioaren uniberso sendo eta kalitatezkorik ez badago. Lagundu dezala helburu horretan, azkeneko hilate hauetan, azkeneko denborantan, Jaurlaritzaren, Aldundien eta gure sektorea biltzen duen ekimenen artean lantzen ari diren akordioak. Eskerrik asko. Apenas euskaraz jatungo zuenik, ez genuen irakurlerik, ez genuen apenas erabiderik, ez genuen hizkuntza estandar adostu bat, oain dela mende erdiak gaurkoekin kooperatuta da kobazulotik eguzkin ateratzea bezala xe. Eta alde horretik izan dira oso. Bani naiz eta. Bai. Rikardo Arregi zaria jasotzen. Denbora pasada, Bueno, joan zen mendeko kontu dira.